Galarraga, gogoan dut liburua eskoan daukat, zorionak. Eskerrik asko, Joni. Bueno, 40 urte betetzea gertaera dramatiko bat bezala bizi izan zenuela, esan zenuen liburuaren aurkezpenean. Bai. Eta liburuan hainbat aipamen egiten dira 33 urte seinalatu horri, urteak egiteari, adinari. Aurkezpenan hori esan zenuen, baina ez zenuen erreparatu ondoan Jose Angel Irigaray zenuela, eta zu 40 urteekin gertaera dramatiko bat bezala hitz egiten. Bai. Pentsatuko zuen, ez? Zer ari da gazte hau halako txorakeriak eta esaten. Nik hori pentsatu dut. Bai, bizitza zer ez dakien honek, zer egiten du, ez? Baina gero egia da, Jose Angel Irigaray daukan adinarekin, seguru ni orain baino askoz hobeto dagoela, eta askoz osasuntsuago eta buruz argiago hori seguru, zelantzarik ez daukat. Zer gozaltzen duen galdetu beharko diogu, ez? Ahaztu zitzaidan galdetzea. Bueno, pozik agertu zinean, liburuaren aurkezpenean, nolabait lehenengo irakurleek adierazi zutelako alako bulkada bat sentitu zutela eurek ere, nolabait zuk egin dezun ariketa hau ere, memoria ariketa hau ere egiteko, ezta? Bai, eta uste dut idazle batentzat ez dagoela gauza politagorik, ez? Hau da, zure liburuak zuk idatzi duzun horrek irakurleagan zeozer mugitzea, ezta zeozer piztea. Eta kasu honetan memoriaz ari garela eta oroitzapenez ari garela, liburu honen irakurketak aktibatu badu irakurleagan bere memorian ere nolabait astarrika aritzeko behar hori, hori oso polita da, esan nahi dute. Gainera uste dut, bizi dugun garai hau ez dela bereziki egokia, ez? Memoria bezalako gauza bat lantzeko, ez? Hain doa dena azkar eta hain goaz presaka, ez? Memoriak eskatzen duela denbora bat, oroitzapenek eskatzen dutela beste patxada bat, ez? Haien bila joateko edo haiek etortzeko zugana edo dena erakoa, baina zaila, gero eta zailago dela garai hauetan, ez? Liburu irakurrita garrantzia handia dute zure gurasoek. Elkarrizketa bat merezi dute, hori da niri burua etorte zitzaidana. Bai. Zor diezu zerbait, Bai, eta segurazki elkarrizketa hau baina hobea litzateke. Noski elkarrizketatuagatik. Beraz, gero pasako dizut haien telefonoa nahiko bazenu. Baina bai, ezin bestean esan nahi dute iraganari begira azten bagara, derrigorrez agertzen dizkigu bai gurasoak, bai arrebak, aitona amonak, esan nahi dut gertukoenak, ezta? Behintzat bizitzaren lehen fase horretan, haurtzaroan edo, ez? Gero egia da, adinean aurrera joan ala oitzapenak ere, harreman handiago dutela lagunekin eta esperientziekin eta azken batean beste familia handixeago hori osatzen duten jendearekin, ez? Azken batean zuk aukeratzen dituzun familiako hoiekin ere. Liburua irakurtzen hasita, esaldi guztien hasiera berdinago gogoan dut, eta irakurtzen jarraitu ahala, ezagik bakoitza ditugun gure filiak eta gure fobien arabera batzuetan ja nahastu gaitezke, ez? Gogoa, Bai. Eta ezakit nahi batzutan hori gertatu zait, ezakit bakarra naizen edo... Segurazki ez, horre liburua egituratu dudan hasiera anaforik horrekin, ez? Hau da, oroitzapen bakoitzaren hasieran jarri dudan gogoan dut horrekin, ez? Pixkat funtzionatzen duena ia mantra bat bezala, ez? Edo otoitz bat bezala, ez? Errepikaken horrekin eta bar. Noski, horre aukeraketa bat dago, esan nahi dute, zuk gogoratzea edo gogoratzen aditza, ez? Eta euskaraz ari garela, modu diferente batean baino gehiagotan esan dezakezu, ez? Gogoratzen naiz edo gogoratzen dut, edo gure herrian esango genuken bezala oroitzen naiz edo halako zeozer, ez? Eta orduan horre ere aukeraketa bat egin behar eta jo nuen ezin bestela izan literaturara, ez? Ea, euskal idazleek eta ze formula erabilio izuten normalean gogoratzearen ekintza hori adierazteko eta ikusi nuen gehienek eta batez ere idazle maiteenek, ez? Gogoan dut hori erabiltzen zutela euskaraz eta beraz hor zalantza guztiak argitu zitzaizkidan. Gogoan dut, hasiera horri gogoan kenduta dut ateratzen zait eta uste behin bainoetan entzun dizuela zure bizitzaren banda sonoran ezinbesteko taldea dela, ez da?
bai zalantzarik gabe eta arlo musikala gainditzen duena gainera. Esan nahi dut, alde batetik dago, esan dezagun alde musikala eta hor uste dute zalantzarik ez dagoela, Euskal Herriko musika talderik onenetako bat izan dela azken 30 urteotan esan genezake. Eta gero dago kontu esan genezagun pribatuago bat, hau da, herrikideak nituen, dute bandakoak, adinkideak, haiek zarxiagoak, ni gaztexiagoa, baina azken batean horrelako talde bat eta hain gertu izanik gainera taldekideak, ezinbestean dago hor ez dakit ispilu efektu bat edo zeure burua haiengan ikusi nahi izate bat, eta orduan bai askotan bueltatzen naiz, askotan entzuten ditut, idatzi izan dut haiei buruz ere, eta bueno, testu bereziki unkigarriak atera zaizkit, hori, ukitzen nautelako barru-barrutik. Oker ez banago 2000ko maiatzaren 13a aipatzen duzu liburuan, gau marabilloso horietako bat, ez da? Bai, kontzertu hura errepikan ezake orain ez dakit abestiz abesti, baina gutxo gora bera, bai, ze gainera oso gaualdi berezia izan zen, Saran izan zen noski hango plazan, eta gero haiekin furgonetan bueltatzeko suertea izan nuen. Noski, haiek ez dute gogoratuko anekdota hau, baina nik ere nekez ahaztuko dut. Bueno, musika alde batera utzi gabe, oso lagun duzun Ibon Rodriguezekiko fedea duzula dio edarizi duzun hitz horrek pixkate alako karrak batean fedea hitz egin behar dugu liburu honetan. Bueno, esplikatu zaitez zer esan nahi, zehazki esaldi hor. Bueno, fedea oso kontzeptu, ez dakit, erlijiosoa den edo, eta konturatu naiz liburuan oroar erlijioak pixu, ez dakit asko, baino pixu desente bat duela. Nik uste nuna baino gehiago. Hau da, ni noski ateoa agian ez doan ere izaerarekin, esan nahi dut, nik ez dut sinesten fermuki jainkorik ez dagoela, baina gutxienez agnostikoa banaiz. Eta erabat, esan nahi dut, goiti bera, baina hala ere ez, kultura eta heziketa, esango nuke ere, bai, erlijioso horrek badu pixua, uste dut, nire adineko jendeagan ere, bai, eta liburuak islatzen du hori, ez? Orduan fedea tira erdi brometan, baina Iboni bai, esan nahi dut, Ibon lagun handia izateaz aparte, musikari bikaina da, eta fedea diot bai lagun bezala eta bai artista bezala egiten duen hori, benetan konpara ezina iruditzen zaidalako Euskal Herrian egiten den gauza askorekin. Bueno, Ibon Rodriguezekin batera halako aurkezpen ekitaldiak egiten ari zarete, zertan datza? Liburua aurkezpena noski ofiziala egin genuen eta prentsa aurrean eta zer serioa, baina modu informalago batean eta ez hain zurrun, ez? Ez hain zurrun, hori da. Iboni eskatu nuen nion laguntza, lagunduko tezidan liburu aurkezten eta nik uste nahiko emanaldi polita geratu zaigula, ez hainbeste nire partetik, bai gehiago haren partetik, ze liburuan agertzen diren hainbat eta hainbat abestiren bersioak eta jotzen ditu berak eta gitarra soilarekin, eta egia esan baten bat benetako marabila bat da. Hori YouTubeen edo jarriko balu cover bezala, seguru arrakasta izango lukela, batek baino gehiago, seguru. Bueno, liburuaren izenburua, zuk esan zen duelako nolabait bizitza arrunt bat, o persona arrunt baten bizimodua, izan ziteken gizon arruntaren koplak, ez? Bai. Baldin eta kontua da Xabier Lete eta orain Txil Mafia nolabait hartuta daukatelako izen hori. Bai, eta bertsolari zen minimo bat izango banu ere koplagatik diot, agian ere bai. Baina liburuan ere esaten dut, inoiz saiatu izan naizela Xabier Lete plagiatzen, beraz agian orain Txil Mafia plagiatzea izango da kontua, eta enuke bat ere erreparorik izango, hau da, plagioaren aldekoa ere banaiz, ez daukat zentzu horretan inolako erreparorik. Ni gogoan dut Deabrularen abokatua. Oraindik ere sarean irakur gai duenak, oso elkarrizketa gogoan garriak egin zen dituen Argia astekariarentzat. Oso ondo pasako zenuen, ez? Elkarrizketa haiek egiten. Nik ondo pasatzen nuen, eta uste dut elkarrizketatuen ehuneko handi batek ere bai. Badakit, badagoela jende bat, zitzaiona bereziki gustatzen elkarrizketa formatu hori, ez? Agian, ez dakit, ironia erabat menperatzen ezuelako edo dena erakoagatik, ez? Baina egia da jende bati agresibo egia iruditzen zitzaiola, benetan bat ere agresibotik ez zuen elkarrizketa mota bat, ez da? Eta, bueno... Zan elkarrizketa beste
intentzio, ez, humorea tarteko, bai, hain zuzen Deabruaren abokatu batek egingo lukeen elkarrizketa bat, ez? Hau da, personajea hartu, eta esan dezagun personaje horren inguruan egon daitezken usteak edo ideiak, nolabait, modu zuzen batean planteatzea, ez? Jendeak tendentzia dauka, eta zeukan kasu honetan, elkarrizketatzailea, elkarrizketatzen ideiak, eta Deabruaren abokatuaren galderak nolabait elkartzeko, eta ez zuten derrigorrez zerikusirik izan behar, ez? Hau da, gauza bada nik planteatzen dituen galderak, eta gero beste gauza bat nik neukan iritzia galdera horrien edukiari buruz, ez? Baina tendentzia da, zoritxarrez, berdintzera edo, ez? Bai, generoak desberdindu beharrean, ez? Eta hemen ironiarena eta sarkasmoarena presente zegoen, baina mundu guztiak ez zuen horrela ulertzen. Liburua itzuliz, nolabait galera aipatzen da, aipatu zenuen ere nola Txagak hausnarketa egiten zuen nola telebista garai aldaketa ekarri zuen, eta zuk liburu 40 urtera iritsita behintzat erabaki duzu, zure 40 urtean konstantzia utzi nahi zenuela, eta nolabait garai aldaketa bat ere errotik sartu zegulako oso azkar, ez? Interneta aroa, ez? Bai, konstantzia utzi nahi nuen lehenik, ez dakizulako noiz arte, utzi ahal izango duzun, ez? 40 urteak izateak ez du esan nahi, beste 40 bizi izango dituzunik, beraz, hobe lehen bailen itxaroten ibiltzea baino, ez? Baina gero ere, egia da, zuk diozuna, ez? Liburu hartu eta irakurrita, nik hor bai ikusten dute garai aldaketa bat gertatzen ari dela, ez? Agian Atxagak nolabait telebistarekin abiatzen ikusi zuen ura, segurazki orain bukatzen ari da, edo azken kolpea, ez? Izaten ari da, hain zuzen ere, konektibitatea, ez? Etengabe mundu virtual batean egotea, eta egun osoa zintzilik, eta tira, Chill Mafia ipatu duzunez, nik uste dut Chill Mafia afera ere zer izan da, ez? Ez alda izan moderno eta antimodernoen betiko kereila hori, ez da? Agertu da jende berria, belaunaldi berri batekoa, eta ideia eta modu berri batzuekin, eta segurazki mundu zarrekoak garenok, horre ezer oso... Talka bat egon da, ez? Bai, ezer oso sentitu gara, ez dugulako erabat ulertzen atzetik bultzaka datorren mundu berri hori, ez? Adina, familia, baina bada beste elementu bat, beste konstante bat, erlijia ipatu duzu, baina bada beste kontestu bat, eta 50-50 urte ditugunok, hor nolabait ere Euskal auzian edo gatazkan, nolabait zu orbita batean agertzea liburu osoan, baina gero era batean ez duzu konektatzen mundu zehatz batekin, ez? Ezkertiar abertzalearen mugimendu horrekin, ez? Bai, orbitarena uste dut oso kontzeptu interesantea dela, zeren zentroan baino, segurazki hor gauza askoren inguruan orbita... Guen dena erdigunera karri behar da, batzu beti orbitan... Bai, eta arrotasun handiz esan nahi dute, ez diogu horri uko egingo, ezta? Baina bai, ez dut uste mundu bakar batean nagoenik orain, eta egona izenik orain arte, eta bai hori mundutxo askoren bueltan edo, ez? Eta segurazki, aipatu duzuna egia da, ez dut eguneko egunean ia ezerekin konbregatzen, hau da, ez dut ezer itxuki sinesten, ez bada agian eszeptizismoarekin, ez? Baina tira hori beste kontu bat da. Eta bai, gatazkaren ere aipatu duzu noski, eta hor ezinbestean, gure adineko jendeak nahi ala nahi ez, bertan egote hutsagatik, gatazkarekin harreman bat badugu. Zen neurritarainokoa, noraino inplikatuago edo noraino beste aldera begira egon garen gehiago, hori ja norberaren asuntoa da. Ze kontatu gabekoak izan badira, baina kontatu dezuna ere askotxo da, ez? Biluzte ariketa bat dala esan zuen hiri garai eta besteo jazteko baliatu duguna, baina askotxo da kontatu dezuna liburu honetan. Bai, segurazki gehiago da kontatu ez dudana noski, kontatu dudana baino, hau da, logikoa da, gogoratzen duguna, gogoratzen ez duguna baino gutxiago da, ezta? Eta ahanztura noski oso gauza importantea da bestela ezin izango genuke egunerokoan aurrera jarraitu, ez? Baina, kontatu dudana da, uste dut kontatu nahi nuena edo momentu honetan kontatzea nahi nuena, ez?
oroitzapenak etortzen joan dira, eta horrez naiz oso selektiboa izan, gero ia da selektiboagoa izan naizela liburua osatzerako orduan, ez? Hau da, liburu bat egin nahi nuen, lan literario bat, lanketa literario bat zeukan liburua, eta ez ariketa soila, ez oroitzapen segida soila, berdaz hor elaborazio bat egonda, ez? Oroimenak berez egiten duen elaborazio horretatik aparte, baina, esan dezagun, bakean nagoela kontatu dudanarekin, eta kontatu badut, nik uste dute bakean nagoelako nire oroitzapen horiekin eta nire iragan horrekin izan dela. Aipatzen dituzun izen abizen guzti horiek ere, zer esango dute? Zorionez, hemendik 500 kilometrora bizi naiz, eta fisikoki ez dira iritsiko nigana. Iritsi daitezke beste bide batzuetatik, virtualki edo dena delakoa, baina espero dut fisikoraino ez iristea. Bai, izen abizenekin aipatu ditudanak, aipatu ditut izen abizenekin hain zuzen ere, badakidalako konfiantza nahikoa dagoela persona horiekin, eta badakidalako kontatu dudan hori ez dela traizio bat, esan nahi dute. Ez dut esaten izen abizenez aipatu ditudan guztiak guapo jarri ditu dela edo ederragotu ditu dela. Horien gaineko oroitzapen ezain positiboak ere egon daitezke. Baina ez dut uste traizionatzen duenik persona horren eta nire memoria. Hau da, oroitzapenak zentzu horretan egiatiak direla eta gutxienez zintzoak. Eta gurasoen gana bueltatu eta behar bada baten batek horrelako zerbait egingo luke dagoeneko gurasoak bizi ez direnean, ez? Zuk kontatzen dituzun gauza asko, esfera intimoan gordetzeko ohitura daukago, zuen kasuan behintzat, gutxi asko, irakurle askok zuen familiaren xehetasun ugari ezagutuko ditugu, ez? Liburuari esker. Bai. Gurasoak zer erantzun dizute liburua irakurtzen? Zorionez, oraindik ez didate gauza handirik erantzun. Ez dakit liburua zenbateraino irakurri duten edo ez. Zeo zer begiratu dute badakit. Eta oso jende diskretua da eta segurazki ez didate esango benetan pentsatzen dutena irakurri duten horri buruz. Baina ez ote den nire guraso ez aipatzen dudan hori, nire familia ez aipatzen dudan hori, nire lagunez aipatzen dudan hori, zeo zer unibertsalagoa esan nahi dute. Noski hor daudenak nireak dira, ez? Nire oroitzapenak. Beraz, nire esperientziatik pasatako gauza dira. Baina zenbateraino ez ote diren, behintzat gure generazio edo gure adinkide izan daitezkeen, ez? Hor egunean 30, 50 urte horien bueltan dagoen jendearen esperientzia, ez? Esperientzia noski intimoagoa, pribatuagoa, ez? Etxe baitakoa, eta gero publikoagoa ere bai, guraso ez hitz egiten du, baina gero aspektu profesionalago ez ere bai, eta baina beti ere uste dudalako badagoela, ez? Kasu honetan idazlearen biografia gainditzen duen irakurketa bat, ez? Gogoan dut amets erotikoak gustatzen zitzaizkidala. Aditzak arazoak eman dizkizu? Oroar bai, liburuan zehar bai, oroitzapen honetan ez hainbeste. Hori Stefan Zweig idazleak esaten zuen bizitzaren lehen erdia nolabait goranzko bide bat zela, ez? Eta bigarren erdia beranzkoa, ez? Eta nik uste dut bera bizitzaz ari zela, baina beste gauza batzuk ere bizitzaren lehen erdian gorantz doaz eta beste batzuk berantz, ez? Eta sexua ez ote den horietako bat, hemendik aurrera deskubrituko dute. Eta dudan beste ondorio bada, osasunak nolabait zure bizitza baldintzatu duela. Edo urruti iritsinez ni azterketa horretan. Ez, osasun kontuak ere presente daude. Segurazki ez modu bereziki dramatiko batean. Nik uste dut edonoren bizitzan, ez? Osasunarekin harreman, osasun ezarekin edo harreman izan dugula guztiek, ezta? Nire kasuan izan dira orain denborarekin ikusita gauza txikiak eta gauza asko temporalak izan dezagun, ez? Eta orduan horrek ere nolabait ahalbidetzen du gaurko begirada izan dezagun ironiko hori, ez? Osasun arazotxo horiekiko, ez? Egoal bere momentuan izan dezagun pixka bat traumatiko izan zitezkenak, baina denborarekin eta ondo atera zirelako ez direnak humorerako lehen gai baino kasu batzuetan. Bai.
Ezakite zote zaren zure buruarekin gordin xamar aritu, nik ez ditu gehi zautzen, baina enpresa taldea handia dagoela jendaurreko aritzen eta bere baitan biltzen den aritzen artean. Bai, eta igual ezin bestean, ez? Hau da, bere buruarekin konplazienteak eta diren horiek, ez dakit, nik nahiago distantzia batera, ez? Bere burua ezagutzea zarro dagoen jende hori, kasu, hobe nigandik aparte xamar, ez? Hau da, normala da, exigentzia maila arrazoizko bat izatea norbere buruarekin. Eta normala da, gustatzen ez zaizkizun gauza horiek eta erabat pixka bat kontenta gaitz, uzten dizkizuten gauza horiek, horiekiko kritiko agertzea eta horiek nolabaiteko min txiki bat sortzea, eta eske pentsa, ez? Bueno, orain gutxi asko ez gara gaizki xamaratera, ez? Baina imaginatu horiek, gauza txiki horiek, konpondu izan bagenitu edo konponduko bagenitu hemendik aurrera, ez? Izango ginateke ia superheroiak, ez? Bai, aipatzen duzu ere epikaren kontrako zerbait, epika behintzat alde batera utzita. Zakit, dut musika aipatu dago, baina hau pop liburu bada, edo ez zer hitz zaizu aipat elementu ikono, telebista, musika, zenbait jaki Miko Lapiz aipatzen duzu, ez dakit pop liburu bat ez ote den ere, neurri batean. Pop liburu bat, bai, definizioa hartzen dizut, gustatu zait, eta bai, erabate kultura popularreko gauza asko eta asko daude, esan nahi dute, guk, atxak esan zuen bezala, telebistaren seme-alabak gara, baina baita ere gara VHS-aren seme-alabak eta kioskoan erosten genituen elatuen seme-alabak eta Santxeski patineten seme-alabak eta tira, ondoko kaleko bideoklubaren seme-alabak gara. Orduan ezinbestean elementu popular horiek ere norbere biografia osatzen duten neurrian eta lehen aipatu dugun mundu desagertze horren parte ere badiren neurrian ezinbestean agertu behar ziren eta bai, alde popular hori ere badugu, esan nahi dute, naiz eta aspirazio literarioak ere tarteka azaleratzen diren, baina biek egiten gaituzte. Bueno, zuia Katalunian bizitzarela urte batzuk badira, ez? 10-etik gora behintzat. Bai, 15. 15 urte. Adako Lau agertzen da liburuan, eta jende asko galdera hori egiko du. Adako Lauren aholkulari izan zinan. Bai. Eta hori aipatzen dut gainera, Superpop aldizkarira eskutitzak bidaltzen genituela aipatu ondoren. Hau da, liburuan dauden hainbat kontrastetako bat, ez? Adako Laurena broma txiki bat da. Egia esan aholkatu nuen, aholkatzera iritsi nintzen. Baina zuzen ere bere eskuin eskuetako bat, aholkulari gertuenetako bat, aurren eskolako guraso delako. Eta orduan, tira, kanpaina egin behar izan duenean Kataluniatik kanpo, eta batez ere Euskal Herria etorri denean, eta gizon horrek, aita horrek, galdetu izan dizkita hainbat gauza, eta beraz, esan dezakegu, Adako Lau ere aholkatu dudala. Hortxe da, orduan, misterio argitu eta Katalunian bizitzeak eragin du hein handi batean liburu argitaratzeak halako herrimin bat sentitzen dezulako, edo ez? Zut, herrimina baina gehiago dela erbeste sentimentu bat. Eta ez hainbeste kontu fisiko batengatik, ez hainbeste Euskal Herritik, jaioterritik edo kanpo bizi naizelako, segurazki Euskal Herrian biziko banintz ere, erbeste sentimendu hori izango nuke, ez? Roland Barthes zen esaten zuena, ez dagoela herritik, ez dagoela haurtzarorik, ez dago haurtzarorik, espada herritik, ez? Hau da, haurtzaro eta herria lotzen direla ezinbestean, ez? Eta segurazki haurtzaro bukatzen denean ere, herriarekiko lehen lotura hori, ez? Hain lotuta dagoena sentimenduekin eta bukatu egiten da. Eta orduan erbeste sentsazio hori pentsatzen dut herrian bizi denak ere sentitu alduela, ez? Hau da, ez da hainbeste kontu fisiko bat edo urruntasun fisiko bat, baizik eta urruntasun afektibo bat segurazki haur eta gazte garaiarekiko, ez? Eta Hondarribira orain etortzen zarenean, leku bat bezala hartzen duzu, asko aldatu da, zu ere asko aldatu zea ere. Bai. Zakit, dagoeneko ja ez da behar bada guen aipatu duzun arrazoi erregatik ere.
Bai, ez da. Hondarribiak beti izan du ez leku izateko ezaugarri asko, esan nahi dute. Bueno, hor dago, izkina batean dago, ez da trenik eta ez da ezer iristen. Karretera amaitzen dalako. Karretera bertan amaitzen da, bai, nire bikotekideak ez da hemengo noski, eta beti gauza bera esaten dit, ez? Berak sentsazioa daukala Hondarribian hor mundua bukatu egiten dela, ez? Nik esaten diot ezetz, noski, hor hasten da kontinente oso bat, ez? Hau da, hor Europa hasten zaigu, hor daukagu muturren aurrean, ez? Bakaia Hondarribia bera, ez dela oraindik Europa, ez? Izango litzateke Europarako ataria, ez? Baina bai, batez ere hori, ez? Esan dezagun, sorlekutik atera izanak, ez? Herritik Hondarribiatik atera izanak, bai egiten du ezinbestean, bueltatzen naizen bakoitzean halako ez leku edo lekuz kanpo egote sentsazio bat. Zeina ez den negatiboa, esan nahi dute. Ez du negatibotik ezer, konstatazio bat da bakarrik, ez? Nik izan ere nahiago dut lekuz kanpo egon, eta ez lehen aipatu dugun erdigune horretan. Eta nolabait zure tokia edo da jende atseginekin, nola esaten duzu liburuan, merezi duen bakarra jende atseginea dela, ezta? Bai, nik uste dut hori da azken batean gure herria, ez? Gure aberria, espada inguruan daukagun jende on eta jende zintzo eta jende atsegin hori, ez dakite zer besterik izan daitekeen, ez? Eta bizitzan izan dezakezun satisfaziorik handiena da, halako jendea inguruan izatea, ez? Gauza bat da familia eta tokatzen zaizuna eta horrekin aurrera egin beharra dago. Gero familia noski, zuk zeuk ere aukeratzen duzu, ez? Bai familia originario hori, ez? Horko ze elementuk benetan aportatzen dizune zeo zer positiboa, eta gero zuk osatzen duzun familia horrek, baina gero daude beste familia handi hori lagunak, eta hori da daukagun altxorrik handiena, segurazki. Ondo Aritz, eskerrik asko, txapein gonbidapena onartzeagatik, eta zorionak eta zorterik onena. Eskerrik asko zuri Joni eta nahi duzunak. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.